Kaixo kafetaguneko lagun, zenide eta adizkideak. Zeran zaudete, eneko nauzue eta kafetaguneko lankidea naiz. Astero bezala, teknologia berrien eremuan, pil-pilean dauden gai desberdinekin gatoz, zuzenean zuengana. Gure YouTubeko kafetagunetik kanalean, zuzenean eta esklusiban. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, baina orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure kanalean dauzkazuela, bai ikusgai zen entzungai. Beraz, lasaitasunez ikusi nahi badituzue, bertan dauzkazue. Eskerrik asko kafetagunea osotzen dugun lantalde guztiaren izenean eta ordu erdi interesgarria pasa dezazuela, espero dut. Beraz, ekin diezaiogun gaurko gaiarekin. Izan ere, gurean gaur, hau da, gure gaurko gaia, hor pantailan ikusten duzuen moduan, ezagutu historia mapa interaktiboekin. Hau da, historia erraz integratzen duen web orrialdea. Beraz, gurean gaur mapen inguruan arituko gara eta baita ere historiaren inguruan. Hau da, bai, mapak zein historia elkartuko ditugu. Eta hori erabiltzeko zein izango da erabilidokun edo aztertuko dugun web orrialdea, pantailan ikusten duzuen moduan, All Maps Online. Horixe izango da gaur geure web orrialde protagonista. Izan ere, web orrialde honek aintzinako mapak eta historia elkartuko baititu. Beraz, gogoratu, gaurkoan, bidaia historian zehar, aintzinera bidaia All Mapsekin. Azken finean, zer dire ditxo All Maps? Azken finean, zeuek eta neuk historia modu interaktiboan ikasteko aukera emango digun web orrialdea. Hau da, naiz eta 2026 urtean egon, All Mapsekin aintzinera pausua emango dugu. Nahiko era interaktibo eta baita ere errazean. Azken finean, All Maps, doako online plataforma. Mundu osoko mapa historikoak topatzeko aukera. Hau da, azken finean, olako makina bat izango da, denbora geografiko makina dalakoa. Zertarako iraganera, atxera pausuak emateko. Eta horrez gain, All Maps Wikipediarekin, hau da, Wikipediarekin batera doa. Azken finean, All Mapsek nondik hartuko du informazioa Wikipedia. Beraz, gogoratu, All Maps eta Wikipedia olako bateratzasun bat daukatela bion artean. Azken finean, Google Maps ezagutzen duzu, ezta? Azken finean, olako Google Maps dalakoa, baina historia ikasteko. Azken finean, tresna bat baino ez da. Eta nora emango ditugu pausuak mundu osora. Bai, Iruña edo Gasteizera, edo eta Paris, edo eta Irlandara. Hau da, mundu osoa bateratuko du All Maps Online dalako plataforma honek. Ezaugarri gehiago, mapa zaharretan espezializatuta dago, mapa zaharretan oinarrituz historia ezagutuko duzue, 1.000.000 mapa baino gehiago, beti ere kalitate handiko mapak, eta azken finean, Kristo aurreko 4.000 urtera atxera pausua eman dezakegula. Eta hortik beti ere aurrera. Ezaugarri gehiago, mundu osoko
hainbat liburutegiko mapetan oinarrituko da, hau da, zuk imaginatu mapa bat topatu, baina mapa hori New Yorkeko liburutegi batean dagoela, baina sarbidea izango duzue. Beraz gogoratu, mundu osoko liburutegietara sarrera izango dugu. Erregistra gaitezke, baina erregistrorik gabe ere aukera dago berau erabiltzeko. Funtzionamendua geroago ikusiko duzue, baina nahiko erraza da. Azken finean, bai, mugikorrean zein ordenagailuan, olako online plataforma bat izango da, interfaz erraza eta bertatik ibilteko nahiko pausu zehatz eta errazak. Hala ere nik aurrerago adibide batzuk emango dizkizuet. Eta geroago ikusiko ditugun 4 kategoria, hau da, eskualdi, agintari, pertsonai eta gudak. Azken finean mapa topatu bai, baina gero historia ikasteko 4 kategoria, eskualdeak, agintariak, pertsonaiak eta guda edo gerrak. Beraz gogoratu nahiko erreza izango dela, eta mapak gogoko badituzue eta historia gogoko baduzue, hau da zeuen doako online plataforma. Ezaugarri gehiago, leku bateko mapak, baina garai desberdinetako mapak gainjartzeko aukera, hau da, mapa bat beste baten gainean jarri, lekua edo eskualdea nola aldatu den ikusteko, eta gauza da azken finean imaginatu. Bilbo 1500 urtean, edo Bilbo 2020 urtean. Beraz, leku bateko ikuspegia ikusteko aukera izango duzue, urteak pasa ahala. Ezaugarri gehiago, bilaketa geografiko eta historikoa, hau da, kokapena ikusteko aukera, urteetan mugitzeko aukera, hau da, lerro temporal baten oinarrituz, hau da, imaginatu Gasteiz 2002 urtean edo Gasteiz 2020 urtean. Hau da, azken finean, leku horren bilakaera urtez uste ikusi ahal izateko. Horrez gain, biztaratze eta alderaketa, hau da, mapa desberdinak bata bestearen gainean gain jartzeko aukera eta bereizmen edo kalitate handia. Azken finean, liburutegi garrantzitsuenetatik hartuko ditu aplikazio edo web orrialde honek mapak. Horrez gain, tresna aurreratuak, georreferentziazioa, hau da, azken finean mapak aztertzeaz gain komunitate bat topatuko duzue eta komunitatean jendeari laguntzeko aukera. Metadatuak ere, hau da, datu kartografikoak, beraz, kartografia zailak bazarete, sartu zaitezte All Mapsen. Eta baita ere, mugikorra erabiltzen baduzue, 3 dimentsiotan mapak ikusteko aukera. Azken finean, lehen aterazi dizuenan moduan, olako Google Maps dalako bat izango da, baina Google Maps gehi historia. Eta hezkuntza eta ikerketarako oso erabilgarria izango zaizue. Izan ere, Wikipediarekin integratuta dago, datuak, historiatuak, eta baita ere, mapak gustoko badituzue, mapa hauek deskargatzeko aukera izango duzue baita ere. Beraz gogoratu, Wikipedia, historia eta mapak deskargatzeko aukera baita ere. Nahiko aplikazio edo webgune erreza da. Hala ere nik adibide bat jarriko dizkizuet.
Nola sartu naiteke All Mapsera? Edozein bilatzailetan, Google, Yahoo, DuckDuckGoen, www.allmapsonline.org. Hortxe pantailan daukazue linka. Hori baino ez, hala ere nikero, pausuz pausu egingo dut. Bertan sartu eta gero aukera anitz topatuko dituzue, normalean eta aplikazio edo weba erdaraz topatuko duzue, beraz, explorar mapas eta descubrir la historia. Beraz gogoratu bai, mapak zein historia bestetik. Horrez gain, explorar los mapas atalaren barruan lehen aipatu dizuedan denbora lerroa ikusiko duzue, hau da. Mapa bat, bai, 1500 urtean ikusteko, 1800 urtean eta baita ere 2000 urtean ikusi ahal izateko. Eta behin mapan sartuta 4 atal, descubre, compara, 3 dimensiones eta dokumentuak. Hau da, nik behin mapa topatu eta gero, bai, mapa horri buruzko informazioa ikusiko dut, beste mapa batzuekin konparatu egingo dut, 3 dimentsiotan ikusteko aukera, mugikorrarekin baita ere, eta horrez gain, mapa horri buruzko dokumentuak deskargatzeko aukera izango dut. Beraz, azken finean, explorar, zuk topatu duzu mapa, hori baino ez. Horrez gain, mapa bai, baina baita ere, mapa horren atzean dagoen historioa, eta historiaren barruan 4 atal ikusiko dituzue. Regiones, gobernantes, personas o personajes y batallas. Beraz gogoratu, lekua topatu, mapa topatu, eta 3. pausua, historia, eta historiaren barruan, regiones, gobernantes, personas y batallas. Hori baino ez. Eta historiaren barruan, imaginatu, egun batean, en ese día, zer gertatu zan, eta baita ere jolasak. Beraz, etxetik umeak badauzkazue, bai rompekabezas eta juegos atala topatuko dituzue. Navigazioa txikientzako, etxeko txikientzako errezagoa izan dadin. Eta horrez gain, mapak eta historia ikasi dezaten. Helduentzako ere primeran. Azken finean, navigazioa errestu egiten dau. Eta bilaketa, hau da, buskeraz edo bilaketa dalakoa beti ere, kontsultak egiteko aukera, garrantzitsuak diren emaitzak gordetzeko aukera, beti ere registratu egiten bazarie, eta gogoratu, bilaketa eremuaren edapen dinamikoa. Azken finean aplikazionek ere ia erabiliko baitu. Hala ere lasai, izan ere hurrengo minutuetan nik olako adibideak jarriko dizkizuet. Gaur bertan web orrialdea bizitatzen baduzue. Horrez gain, proiektu atala, noticias, aplikazio mobil eta lehen aipatu dizkizuedan dokumentuak. Azken finean aplikazionek danetatik dakar. Baina azteko, nik adibide praktikoa jarriko dizuet. Imaginatu, goiz baten oetik jaiki, kartografia, historia, mapak, gudak, pertsonaiak, all mapen sartuko naz. Beraz, Googleen zuzenean, all maps idazten baduzue, eta bertan sakatu baduzue, zuzenean, all maps online dalako web eremua topatuko duzue. Gogoratu, all maps online. Bertan sakatu eta olako web orrialdea ikusiko, biztatuko duzue. Zeintzuk dira eremuak edo zailak.
Goiko partean, gezi gorriagaz altierazi dizuedan moduan, buskar edo bilatu, bertan zeuek nahi duzuen eremu geografikoa bilatuko duzue. Google Mapsen ere berdin egiten dugu. Horrez gain, mapas atala, eguneko mapa zaharrak eta web orrialdeari buruzko informazio gehiago. Beraz gogoratu, buskar eta ondoan mapas atala. Horrez gain, historia, egun horretan zer gertatu zen, hor adibidez jolasak dauzkazue, lehen aipatu dizkizue du jolas eto renpeko labetaz. Hori baino ez. Proiektu, azken finean gogoratu, All Maps proiektu bat da, eta bertan proiektu horri buruzko informazioa jasoko duzu. Eta komunidadez, gogoratu All Maps dalako komunitate bat dala, eta nahi izan ezkero, komunitate horren partarde izan zaitezkete. Beraz gogoratu, hor goiko menuan atalak. Horrez gain, hor badekozue olako erosketak egiteko aukera, izan ere, nahi izan ezkero, zeuek mapak erosteko aukera izango duzue, zeuen etxeetan jaso ditzazuan. Beraz gogoratu, mapak etxean nahi badituzue, horrela, erosteko aukera izango dituzue. Horrez gain, zeuek topatzen dituzuen, mapak partekatzeko edo konpartitzeko ikonoa izango duzue ondoan, zeuen lagunei bidaltzeko hain zuzen ere. Hor adibidez, ikonoa jarri dizuet. Eta horrez gain, gogoratu, erregistroa ez duzue bete behar, baina mapak gorde nahi badituzue, edo mapak partekatu, edo komunitatearen partaide izan, hortxe badekozue, zeuen buruak registratzeko aukera. Azken finean registroa nahiko erreza da, beti ere zeuen korreo elektronikoagaz. Hor adibidez, nik erregistroa bete dut, eta hor badeko dut nire perfila, mis mapas, afiliación, ajustes, añadir mapas nuevos, beraz gogoratu, erabiltzeko ez duzue erregistroa bete behar, baina harago joan nahi baduzue, doainik da eta erregistroa bete dezakezue. Eta beiko partean, esploratuz mapas, zeuen mapak esploratzeko aukerak, ontxe adieraziko dizuet lasaiago, beraz adibidez adibide moduan, hor nik badekot California idatzi dut, California mapan dekot, eta eskumaldean Kaliforniaren inguruan topatu dituen mapa desberdinak, bai California zein Londres edo London, berdin jatxue. Beraz, gogoratu hor California edo dana dalakoa idatzi, eta hor mapak bat-batean pantailan izango dituzue. Eta ondoan, descubrir la historia. Hor adibidez, nik Nafarroa idatzi dut, eta hor badekot, nire Nafarroa jarrita gero lehen aipatu dizkizuedan atalak, regiones, gobernantes, personas y batallas. Eta hor adibidez, ikusten duzuen mapan badeko zuez pertsonaiak, pertsonaietan sakatzen baduzue historia, beraz gogoratu, alde batetik badeko zue, benga, California, mapa, hor, California, eta ondoan mapak, eta bestetik, historia, hor adibidez nik badeko daz, gobernante eta pertsonaiak. Beraz gogoratu, zelan ikusten duzue, hor lehen aipatu dizuela moduan, bagabeltza aintzinako
mapekin nabigatzen. Hau da, historia arekatzen, beti ere zeuek idatzi duzuen eremu batetik hasita. Bai, Kalifornia, Gasteiz edo Bilbo. Pizkanaka jarraituko dugu, nik orain Bilbo idatzi dut, bez, Buscar Bilbo. Eta Bilbo sakatu dudanean hor dekot, Batalla de Bilbao, Francisco de Bilbao, Bernardino de Bilbao, baina beti ere aintzinakoak direz hoiek. Behin batean edo bastean sakatuta gero, badekodaz atalak alde batetik deslizarse a través de la historia. Non dekozue historia, ba hor pantailan ikusten duzuen moduan, eskumaldean historia atal desberdinak topatuko dituzue. Horrez gain, explore la historia. Hau da, bai batean edo bestean sakatu eta gero, epoka horri buruzko historia atalak irakurtzeko, ezagutzeko eta ikertzeko aukera izango duzue. Eta horrez gain, mapa horiek sakatu eta mapa horiek ikusteko aukera. Beraz, erdaraz dator, badakit, naiz eta itxaldia euskarazan, baina explore mapas historiko. Non dauzkazue mapak, ba beti ere, eskumaldean atalean. Eta búsqueda avanzada de mapas, gogoratu, zeuek jartzen duzue, zeuen parametroak, hau da, Bilbo 1500 urtean edo dana da lakoa, beraz gogoratu, búsqueda avanzada de mapas. Eta beti ere, bai mapa bat edo bestea aukeratzen duzuenean, gogoratu, behan, denbora lerroa dalakoa ikusiko duzue bai. Nik banabil 2500 urtean, baina 1000 urtera joan nahi badut, gogoratu, hor sakatu eta bai atxera edo aurrera denbora lerroa dalakoa bai, iraganera edo beste urte batzuetara pausua emateko. Beste adibide bat, nik oraingoan Vitoria-Gasteiz idatzi dut bilatzailean eta hor mapan aurrean badeko Vitoria-Gasteizko mapa, behan denbora lerroa eta eskumaldean bai aurkitutako mapak eta mapa horienatzeko historia. Nik adibidez, lehenengo mapa hartu, hor gorriz jarri dizuet, hor sakatu eta hor badekot mapa pantailaren erdian. Nik mapa horri buruzko historia ezagutu dezaket, mapa deskargatu dezaket, mapa erosi edo mapa konpartitu edo partekatu dezaket. Azken finean gogoratu beti ere mapa zaharra direla. All maps hain zuzen ere. Paris, imaginatu Gasteiz ez, orain Pariserat. Paris idatzi eta beti ere hor dekot. Parisko mapa, baina imaginatu Google Mapsek Parisko mapa bilatuko luke, baina orain All Mapsen nago. Beraz gogoratu, Pariseko bai, mapa bai, baina horrez gain mapa zaharrak bilatuko lituzke. Beti ere eskumako atalean. Eta horrez gain, gogoratu bai, mapa bat aukeratu dugunean, atalak, deskubre, konpara, 3 dimentsio eta mapa horri buruzko dokumentuak topatzeko aukera izango duzue. Baina gogoratu, horretako lehenengo, Paris, mapa baten aukera baten sakatu eta hortze aukerak. Beraz, gogoratu, deskubre, compara, 3 dimensiones eta dokumentos. Eta behin horri sakatu, aukera gehiago topatuko duzue. Calles, satelite, ozeano, azken finean gogoratu, Google Maps erabiltzen baduzue, All Maps
erraz erabiliko duzue. Izan ere azken finean gogoratu, Google Mapsen antzerakoa da, baina iraganera pausua emanez. Eta ordenagailua bai, baina mobilean eroan nahi baduzue, gogoratu mobilak bai, All Maps dalako aplikazioa daukala, bai iOS, Android sistema eragiletarako, eta doainik dala musutzuk, beraz gogoratu ordenagailuan bai, baina mugikorrean baita ere, eta horretarako App Storeen edo Play Storeen sar zaitezte, aplikazioa instalatu, eta azken finean gauza berbera egingo duzue, baina gogoratu beti ere zeuen mugikorretik kalean, etxean edota edozein tokitan, bai mugikorrean edo baita ere tabletean zergaitik ez. Laburbilduz eta gaurko hitzaldiagaz bukatzeko, kartografia zaleak bazarete, mapa zaleak bazarete, eta iraganera atxera pausu bat eman nahi baduzue, All Maps dau zeuen aplikazioa mugikorretan edota web ataria non eta zeuen ordenagailuetan. Beraz gogoratu gaur bertan sartu zaitezte, trasteatu ezazue eta zeuen iritzia emango diguzue. Mila esker gaur zuzenean gugaz egoteagatik, gogoratu gure berri izan nahi baduzue zeuen herri eta hirietan gaudela, baita ere sare sozialetan eta sarean edota interneten. Egun ederra, egun polita izan dezazuela eta adi egon zaitezte, izan ere ekainean kafetagunea erronka berriekin baidator. Ondo izan, agur!